Bideo honetan ekuazio kimikoei buruz hitz egingo dugu. Bueno, ekuazio kimikoak oso garrantzitsuak dira kimikaren arloan, azkenean erakusten digutelako zelan elementu ezberdinak edo sustantzia ezberdinak haien elkarrekintzetatik zemotatako beste sustantziak lortu daitezken. Bale? Hemen adibideat jarri dizuet, hemen fijatzen baldin bazaure egizit bat daukagu, honek adierazten dugu zeintzu dira hasieran ditugun sustantziak eta zein da bukaeran lortuko duguna. Hoiek izen badaukate, bale? Lehenik eta behin hasieran ditugun sustantziak deitu egiten zaie erreaktiboak. Eta bukatzeko, erreaktiboak haien artean elkarrekintzan hasten direnean, lortzen ditugun bukarako sustantziak, kasu honetan bakarra dena, hau, deitzen dira produktuak. Bale, beraz, erreaktiboak egeziaren eskerran ditugunak eta egeziaren eskuman ditugunak produktuak. Hurrengo gauza ikusi behar duguna, ditugu sustantzia ezberdinak. Lehenik eta behin hemen ikusten dugu daukagula nitrogenoa, gero komentatuko ditugu zenbakitxoak zesan nahi duten. Hemen daukagu nitrogenoa, hemen ikusten dugu hidrogenoa daukagula, eta hemen nitrogenoa eta hidrogenoak, hau da hidrures metaliko bat, eta nahiko ezaguna, bere izena amoniakoa dena. Bueno, formulazioko bideoetan ziurrenik haunakoak azalduko ditugu. Bueno, ze joan bargara ikusten, lehenik eta behin, igual, egingo dugu irudi bat ikusteko hau benetan ze adierazten duen, bale? Gure kasuan, nitrogenoa izango dira bola urdinak, bale? Hidrogenoa izango dira bolatxo berdeak, eta azkenik, bueno, ez ditugu gehiago behar, horiekin nahikoa dugu, bale? Bakarri daukagulako nitrogeno eta hidrogenoa kasuetan, ezta? Bale. Orduan, ikusten dugu, lehenik eta behin dauzkagula, nitrogeno bi horrek adierazten du daukagula molekula bat. Zer da molekula? Molekula da atomo agregazio bat. Atomoak batzutan haien artean, ez daude egonkor eta bilatzen dituzte loturak beste atomo batzuekin egonkortasun hori lortzeko. Kasu honetan nitrogenoak egonkortasuna aurkitzen du beste nitrogeno atomo batekin. Beraz, elementu bereko bi atomo batu egiten dira haien artean egonkor direlako, bale? Nitrogeno atomo bat bakarrik ez da egonkorra, baina bien artean bai, azkenean beti bilatzen dute egonkortasun hori. Beraz, daukagu bi nitrogeno haien artean, bale? Bi horrek adierazten du zenbat atomo ezberdin dauden molekuletan, bale? Bestetik daukagu jarriko dugu gehi bat hemen. Bale, orain ikusten dugu daukagula. Alde batetik, hasten dugu hiru hau, bakarrik irakurtzen dugu H2. H2 da gauza berdina, dauzkagula horrelako hidrogeno bat eta beste hidrogeno bat, bale? Komentatu dugunagatik, hidrogenoa egonkortzeko behar durako beste hidrogeno atomo bat eta beste hidrogeno atomo bat. Bilen artean, sortzen dutela hidrogeno molekula bat, molekula goratu atomo baten agregazioa edo lotura. Bale? Baina ikusten dugu hiru bat agertzen dela. Horrek adierazten dugu honelako zenbat izango dugu horrelako beste bat eta horrelako beste bat. Bale? Daukagu N2 gehi hiru H2 eta honek ematen du, jarriko dugu gezia, bale? Honek ematen du, lehenik eta behin ahaztu hemen agertzen den zenbakia eta begiratu zenolako konposatua da zenolako sustantzia, molekula daukagun hemen, bale? Molekula honetan daukagu nitrogenoa eta hidrogenoa. Eta ikusten bale mozua daukagu nitrogeno atomo bakarra, N, bakarra zergaitik hemen azpian, zer ez baldin bada agertzen, bale, bat dagoela onartzen delako. Nitrogeno eta bere inguruan hidrogenoko hiru atomo bat hemen, eta beste bat hemen. Bale? Hau izango litzateke NH2 molekula bat edo amoniako, delako behizena amoniako molekula bat. Baina ikusten dugunez daukagu bi bat. Hemen genukan hiru eta hiru margostu ditugu. Hemen bi daukagunez, margostu ditu badau urdinez, igual gero ez delako oso ondo ikusten, eta daukagu horrelako beste bat urdina dena eta dago inguratuta hiru berdez. Bat, bi eta hiru. Azkenean, ekuazio kimiko edo reakzio kimiko honek adierazten diguna da hau, daukagula. Horrelako, bi nitrogeno batuta lortzen dutela molekula bat, azkenean honek hitz egiten digu maila molekularrean, maila atomikoetan zelan elementu hauek erlazionatzen diren, azpi maila oso basuan, imaginatu gogoratu atomako oso txikiak direla, baina esaten digute maila atomiko horretan zelan erlazionatzen diren sustantzia ezberdin hauek, sustantzia ezberdinak ezberdinak diren beste sustantziak lortzeko, erreaktiboetatik produktua lortzea. Beraz ikusten dugu, nitrogeno bi H2rekin, baina karo, H2 hiru ditugulako eta honekin.